Aurrekoan ikusi dugu, nolabait, hementxe jarriko dugu, NI maila bakoitzen banaketa delako adierazpen bat daukala, hau da N partikula kopurua, eber minus beta energia maila, zati partizio funtzioa edo irekiko batukaria eber minus beta ei. Eta oraindik ez dugu atera zein den hementxe agertzen den betaren adierazpena. Badakigu zerbait nolabait hause energiarekin egon behar dela lotuta, baina ez dakigu oraindik zein den berak izango duen adierazpena. Ondoren aztertuko duguna izango da beta parametro hori temperaturaren funtzioan dagoela ikusiko dugu. Hala eta guztiz ere, oraindik ez dugu lortuko zein den berak izango duen adierazpena, baina behintzat bai izango dugu lalako pista bat, temperaturaren funtzioan dagoela. Eta horretarako hementxe dagoen sistema hause aztertuko dugu, hementxe daukaguna, da sistema isolatu bat, hementxe daukagu horma hauek egiten duena da sistema isolatzea, horrek esan edu barneko energia konstantea izango dugula. Eta barnean, bi azpisistema izango ditugu, alde batetik. Bat azpisistema eta biak. Eta bi hauek daude separatuta hementxe dagoen horma honekin, horma berde honekin, eta horma honek ez ditu partikulak alde batetik bestera pasatzen uzten, baina bai beroa pasa daitekela. Horrek esan edu, bi alde horiek, bat eta bi azpi alde horiek, oreka termikoan daudela esan nahi du. Eta horrek esan nahi du, bietan agertzen den temperatura, bietan berdina dela. Temperatura beraz konstantea dugula. Baina bestela, bat eta bi azpi sistema horiek, diferenteak izan daitezke. Zate baterako, eskerrean batean daukagun partikulen kopurua N dugu, bian daukagun partikulen kopurua M dugu, edo barnean batean izan ditzakegun energia mailak, E bat, E bi, eta orokorrean EI energia mailak izan ditzakegu, eta bian izan ditzakegunak dira E bat prima, E bi prima, EI prima orokorrean, eta biak, nolabait, energia mailak ere diferenteak izan daitezke. Bat eta bi azpisistemak diferenteak direlako. Eta horrela izan da, E bat eskerrean edo bat azpisisteman dauen E bat mailan dauden partikulak N bat adierazpenarekin edo adieraziko dugu, E2 mailan agertzen den partikulen kopurua N2rekin, orokorrean EI mailan agertzen den partikulen kopurua NI izango dugu, eta bi azpisisteman, gauza bera, baina E bat priman agertzen den partikulen kopurua M bat, E2 priman agertzen den partikulen kopurua M2, orokorrean EI priman agertzen den partikulen kopurua MI-rekin adieraziko dugu. Eta horrela, bat azpisistemari dagokion barne energia izango da, batukaria irekiko NI bider EI. Eta bi azpisistemari dagokion barne energia dugu irekiko batukaria MI EI prima adibidez. Eta bi barne horiek, barne energia horiek, eta U bat eta U bi, diferenteak izan daitezke. Biak diferenteak direlako. Hori bai, energia osoa guzti hause isolatuta dagoenez, sistemaren energia osoa, hau da, U bat gehi U bi, orokorrean urekin adierazten duguna, hori finkauta dago, sistema isolatua dagoelako. Beraz, eskerreko sistemari edo bat azpi sistemari dagokion mikrogoeren kopurua, betiko eran adierazten dugu, eta bi azpi sistemari dagokion mikrogoeren kopurua, baita hementxe dagoen adierazpen honen bitartez adierazten dugu. Beraz, guztira izango dugu mikrogoeren kopurua, bi bat eta bi azpisistema horiek nolabait independenteak direnez, badaukagu bat azpisistemari dagokion mikrogoeren kopurua bider bi azpisistemari dagokion mikrogoeren kopurua. Beraz, hau izango da, beraz, gure sistema osoak daukagun mikrogoeren kopurua. Beraz, sistema osoak duen mikrogoeren kopurua, omega dugu. Barne energia osoa dugu U bat gehi U bi, eta hori finkatuta dago. Bestaldetik bat azpisistemari dagokion partikulen kopurua N dugu, eta bi azpisistemari dagokion partikulen kopurua M dugu, eta N eta M horiek finkatuta daude. Beraz, gure helburua izango da ondoren, maximizatzea omega hori, hementxe agertzen diren
aldagai hoiekiko n maila bakoitzari dagokion okupazioa, bai bat eta bi azpisisteman kontutan izan da, besteetan izan dugun bezala, halako restrikzio batzuk, muga batzuk ditugula. Oraintxe bertan esan dugun, bat azpisistemari dagokion partikulen kopurua, bi sistemari dagokion partikulen kopurua eta energi osoa ere finkauta dagoela kontutan izan. Eta horretarako egingo dugu, aurrekoan egingo dugun bezala, baina kasu honetan bi azpisistemekin. Beraz, ondoren hementxe gure helburua izango da, omegari dagokion maximoa aztertuko dugu, eta kontutan izan da hementxeko limitazioak Lagrangeren metodoa, Lagrangeren biderkatzaileen metodoa aztertuko du. Hementxe dugu gure funtzio horretarako, funtzio berria aztertuko dugu, NI aldagaiak alde batetik, MI aldagaiak bestaldetik, eta gero beste 3 aldagai batzuk lotutako limitazioak edo baldintzekin lotuta daudenak, alfa bat, alfa bi, eta beta izango ditu. Orduan, hementxe izango dugu, lehenengo eta behin, zuzenean omega den maximoa lortu beharrean, omegaren logarimoaren maximoa lortuko dugu, hori dugu hortaz gain daukagu lehenengo baldintza, bigarren baldintza, eta energia osoarekin lotutako baldintza daukagu. Kontutan izan da, omega, lehen esan dugun bezala, omega bat, bider omega bi dugula, eta omega bat daukagu n faktoriala, zati irekiko biderka ni faktoriala, eta omega bi dugula m faktoriala, biderka mi faktoriala, beraz guzti horren logarimo nepertarra hartzen badugu, orduan bi zatitan banatzen da logarimo neperta eskerreko hori, gehi logarimo nepertar eskubikoa. Hortaz gain, lehen egiten dugun bezala Stirleren adierazpena aplikatzen badugu, orduan geratzen zaiguna da, hauxe dugu, beraz, lehenengo eta behin. Stirleren adierazpena aplikatu baino lehen, hauxe dugu eskerreko zati honi lehenengo azpisistemari dagokion logarimo nepertar aplikatu ezkero, bigarren azpisistemari dagokion mikrogoen kopuruen logarimo nepertarra ekarpen hauxe dugu, eta besteak alfa bat, alfa bi eta betarekin lotutako ekarpenak guzti horiek berdinak ditugu. Eta hauek izan da, oraintxe bai Stirleren adierazpena aplikatuko dugula, eta orduan horretarako beti bezala, hementxe daukaguna, esate baterako, hementxe daukaguna izango dugu, irekiko batukaria NI, logarimo nepertar NI, minus NI. Beraz, hauxe honekin hau du Stirleren adierazpena aplikatu ezkero. Eta horrela, guztiekin. Eta oraintxe, Lagrangeren metodoa aplikatzeko egin behar duguna da, hementxe agertzen diren aldagai diferenteen deribatu partziala aztertuko dugu maximoa lortzeko. Beraz, hementxe daukaguna da, n irekiko logarimo deribatu partziala 0 egin behar dugu, m irekiko deribatu partziala 0 egingo dugu, eta baita alfa batekiko, alfa birekiko eta betarekiko deribatu partzialak ere 0 egingo ditu. Badakigu alfa batekiko deribatu partziala 0 egiterakoan, bat azpisistemaren pekin lotutako partikulen kopurua finkauta dagoela eta finkoa dela ateratzen dugula, alfa birekiko deribatu partziala 0 egiterakoan, bigarren azpisistemarekin lotutako partikulen kopurua baita finkauta dagoela eta betarekiko deribatu partziala 0 egiterako orduan, uren energia osoa ere, sistemaren energia osoa finkauta dugula ateratzen dugu. Eta bestetik, n-erekiko deribatu partziala 0 egiterako orduan, zuzenean erraz ikus daiteke hause lortzen dugula, eta hemetik zuzenean NI askatzen badugu, adierazpen hause lortzen dugu, izatez bestean lortzen genuen antzekoa. Bigarren azpisistemarekin lotutako M irekiko deribatu partziala 0 egiterako orduan, antzeko adierazpen bat lortzen dugu, M-koa lortzen dugu. Orduan hause egiten badugu, orduan egingo duguna izango da, lehenengoan honetan aplikatuko dugu, irekiko batukari osoa N izan behar dugula,
eta beraz hemen ere irekiko batukaria n izan behar dugula ateratzen badugu, orduan ateratzen duguna da hemen txagertzen den eber minus alfa bat dugu n zati irekiko eber minus beta ei dugu. Eta beraz, hau sartzen badugu, hemen daukagun eber minus alfa bat hori jartzen badugu, hemen daukagun adierazpena, bestean lortu genuen adierazpen berdina ateratzen dugu. N dugula, N bat azpizistean agertzen diren partikulen kopurua eber minus beta ei zati irekiko batukaria eber minus beta ei. Hauxe dugu ateratzen duguna bat azpisistemarekin lotuta. Nolabait harritzekoa ez dana. Bi sistemarekin lotutako adierazpena, MI-ren adierazpena, berdina dugu, kasu honetan egin behar duguna da berdina irekiko batukaria, hemen ateratzen zaiguna ez da N, baizik eta M, ze bian agertzen den partikulen kopurua M dugulako, eta orduan ateratzen duguna adierazpena M-koa du. Oraintxe konparatzen ditugu bi adierazpen horiek, ikusten dugu, hemen dugu N, bat azpisistemarekin lotuta dagoelako, bestean agertzen zaigu M, bi azpisistemarekin lotutako partikulen kopurua dugulako, energia mailak, bietan agertzen diren energia mailak diferenteak ditugu ere, baina zer da bietan berdina dan? Bietan berdina dana da, bietan beta parametro hori agertzen da. Naiz ez da azpisistema horiek diferenteak izan, era diferente batean, eraiki, bietan dauden beta parametroa berdina da. Orduan berdina bada, da bietan mankomunean daukaten aldagai batekin egon behar du lotuta. Zein da bietan berdina dan? Daukagu norma norait beroa pasatzen uzten duenez, eta beraz bat eta bi azpisistemak orekan termikoan daudenez, bi sisteman mankomunean daukaten ezaugarria da temperatura. Beraz horrek zezan edu, bietan agertzen den beta hori, beta parametro hori, temperaturaren funtzioan egon beharko dala. Beraz, era honetan beraz, konfirmatu egin dugu hemen agertzen den banaketa honetan agertzen den beta parametro hori, temperaturaren funtzioan izango dugula. Oraindik ez dugu lortu zein den beta parametro horrek izango duen temperaturaren funtzioan adierazpena, baina badaukagu pista bat. Eta horren urratsa izango da, betak izango duen temperaturen funtzioan erakusten duen adierazpena lortzea izango da helburua.